Eskerrik asko da hori, eta zorionak ziklo bukatu zuen da hori. Ikasle horiana, komentatu banean, gu jaixoetakoak, hortxe, gutxu beroak, eta nik urtiak eta emizio komentatzen da, baina gutxu beroak ikustu zuen noiz sartu nintzen, eta noizu. Noiz sartu nintzen, klaro dukat, baina noiz urte nintzen uste ez. Gaur egun dut IMH-erekiko erlazioa oso zuzena da, eta uste dut isa eguneroko da. Lehen egurre komentatu dut, hemen asmaolako edifizio berrisa, proiektu berrisa, horretan ekin kontaktuen gabiz, eta ez bakarrikan gauza simple horretzen gabeza. Komentatziaren pixkat adibide bezala, nire trajektoria gaur egun Alkortan lan egin dut, azken 12 urteetan, 12 urte eta erdi eta aurretik egin nituen 7 urte, ingeniaritzako parte 3 urte zian, eta aurretik fabrikazio mekanikoko egindako praktika horiek etxepen egin nituen egin enpresatian, eta opinio baina aukera ingeniaritza egin jarraitzeko, eta pixkat norren inbertsu ezta. Baina lehenko temara guetatzen pixkat, nahiko duka bi gai bakarrikan pixkat matizo, ezta? Gaur egun horrekan ikustot IMH-etik ere zela urte. Buelta gaixerik matetxu aznikona, eta gauza gaixerik, edo gauza askotan enredatzen jarraitzen dut ondiok, aspaldiko irakasleak izan zirenak bat baino gaixo ikusitxu bat hori, Manol, Eulogio eta Alberto, eta ez aipatuko, baina Iker da. Garaiaretan ikusi nituen, eta garaiaretan baten bat sartu nizan, baina gaur egun ondiokan eurekin dabe enredoran gauza askotan, batez ere, horietako asko gaur egun asmaolako proiektuan da izelako, ezta? Gaur bertan Juan Muninek hitz egiten, ustailean jubilatzen jaku. Jubilatzen jaku esaten dut, ze guretzako dala binean proiektu batean, eta ez badu gukatzen ez da jubilatzen. Laste esan dugu. Orduan, adibide txiki bat ekarri dut ez, Alkortak 2011an 100 urte bete zituen. Alkortako parte bezala, parte identifiko bezala, 2011an Alkortak lortu zuen, esanik azken urteetako proiektorik garrantzitsuen, ezta? Kliente aleman batek eman zigun aukera, berakin proiektu batean lan txiko, eta proiektu horretan lortu duguz sinergia eta elkarlan bila bat, ezta? Horien artean, bai IMH, baina beste asko dago. Altzairutegiak, Euskal Herrian dauzen altzairutegi garrantzitsuenetako bat, mekanizadoriak, tratamentistak, eta baitxe ere jende pila bat. Ondiokan, proiektuetan lan nagusiena igual batez ere garapenian egoten da, oin ez da ikusten lan hori, baina aurretik lortu pila bat lan izaten dira. Orduan, nik bai eskertuko duzuen aprotxatzea zuen edukasun okasioa eta oportunitatea. Batez ere, edukasun jendia zuen onduren dagoen jende hori aurrerantzian asko ikusiko zuen. Eta aukeria dut baldin badukazuen aprotxau buelta IMH-era, galdetu, konsultau eta bertako jendeak egin lanin, bale? Adibide txiki bat ekarri dut, eta da bideo bat. Bideo honetan ikusiko zuen oso pieza txiki bat, da berrota malramo bat bisatetxu, gasolinazko motorretan dize injekzio sisteman, injektoriak abajota, eta proiektu horretan lortu dugun sinergia gari komentatu dutena, edo involucra dugune jende guztia amin ikustera, ezta? Ikusiko zuen altzairutegi bat, ikusiko zuen gero Alkortan etxen dugun lana edo proiektu prozesuko parte batzuk, gero gure elkarlanean dabizen proveedore batzuk mekanizatuan eta betxeare tratamentuetan. Proiektu honetan, lehenengo 37 izan ezien. 37 muestra hamen asmaolan ezitxun. Ezien 37 izan, 10.000 bat izan zian. Lehenengoan enteren izan, ondiokan urtero ospatutzen da, hau muestra bat bukatu zanfetxia, afari bat egin. Orduan, anekdota bat zinatzen. Bideo jarriko eta
injektore baten burua da. Guk forja bidez itzen dugu, altzairu inoxidadia erosten dugu, konformatzen dugu, eta konformatuta gero mekanizatu, tratamentu bat ematen diogu, eta guk ja gure klientiri ematen dugu hau konjuntu hau gero bukaeran ikusiko zuen konjuntu hori montatzeko. Proiektuan ziar aukera asko esan dugu, altzairutegiak bai bertako izateko, bai alemaniko izateko, mundu guztiko izateko. Kasu honetan ez gero goti dago. Hau aeroportura jute esaten bakotzean, han parien dagoen enpresa bada. Bertan etxen da, bertan prozesatzen dugu eta bertatizatzen dugu, hiru kontinentetara. Hau da zela jartzen dugu altzairu. Hau da alkortan, ez da? Materiala moztu dugu, otzian, atako horrek gero gure lineetan juten dira. Generalmente automatikoak, indukzioz berotzen dugu material hori, temperatura kontroluan, prozeso automatiko edo semi automatiko erabiltzen dugu, berotan konformatzeko, forma emateko, da duda gutxi gura bera, zer lotzen dugu gure beroko prozesuen arera. Nahi hau bat ematen dugu, itxura aldatzen dugu basarien, propiedade batzuk ematen dizkigu basarien, eta gero kontrol desente eta gero asko gero aitorrek espidoko dizkizuek, ze bereikin erlazionatuta dauzen makina asko amena eratzen dira. Lehen zaten zuen, mekanika askorako batzuk hauek maialin dauz okartuta, ezkerakun ezala imaniera, ezkerakun dezbinera. Bertako baliabideak, bertako jendia, eta bertako jakindunean nahitzen gara. Gu forja horiak gara, eta mekanizatuko zerbitzu kontratatu ditugu, aukera zabala eta aukera gona da. Hau, gero, aitorra esplikatu zuen segurenez, baina hau ekidekin batera egindako proiektu da. Guretzako oso garrantzitsua zei hau zen lehenengo misio artifizialeko makina alportak garatu zuena ekidekin batera. Gaur egun, lau milioi eta erdi pisa pasatzen dira. Urtien, makinaren pratikan. Danak kontrolau, danak trazau eta danak zertifikatzen ditugu mekanizatuko prozesua da. Hau beste proveedortako da, Enguapet, haure Miami, eta berein azkenengo tratamentu edo bain berdi esker, propiedade batzuk eman dizkigu piezari, eta piezari azkenengo kontrolak indagera, hau dira esorak, enbalatzen dut da jendeak edatzen dut. Besterik gabe, idea adibide txiki bazan, azken finean, 1980an hasi zen proiektu bat, ondioren bukaerarik ez teban auki, eta gitxienez beste bat urtean jarrepen dut. Eskerrik asko denoi.